nik uste laufer baino gehiago dala. Da martxan golpe de estado bat, bezala legislatura guztian, ezta? Eta orduan, oain Zapatero itoka zailo, geho besten bat itokako zailo, baina danak Sánchezen ingurukoak dira, osea, azken batean Sánchezen atzetik dabiltza. Hainbeste kaso azaldu dira eta denboa pasatzean neurrian pixka bat ahaztuke dira. Orduan nik uste dut Zapateron golpe hau ere superatuko degula eta legislatura dudarik gabe azkenea arte aguantatuko duela. Bueno, mitu hori pixka bat ja puskatuta gelditzen da inputazio honekin, ezta? Hemendik 4 urte edo 5 urtea edo 2 urtea demostratzen bada inozentea dela, nik uste dut ja mina eginda dagoela, ezta?